bertan Txilen hau, Santiago hiriburutik 800 kilometrotara gutxi gora bera egolera. Bai, Uruguaitik ezin izan viajea, batez be, han topaunekelako furgonetia, eta Ruta 40 da, Argentintako ruta famatuena dala esango neke, eta iparraletik hegoalderaino gurutzaketan dauen ibibilidia da, ez? Lotegi ez batxatu gaiten, bai, bueltaben biako naiz. Ideia da, abenturatxoa gaustian, Euskal Herria bueltako naiz, Oñatira buelta biako naiz. Haupa, Sergio, zer moduz? Haupa, Neko, oso ondo, eta zeu? Ondo, hemen be dana ondo. Ze puntutan arraposatugu, Hego Amerikako ze puntutan? Ointxe bertan Txilen hau, Santiago hiriburutik 800 kilometrotara gutxi gora bera egolera, Konarip izeneko herritxo txiki baten. Izan be, Hego Amerikan ziar zabitz, bidaiatzen, ala eta ona, zer dela eta, hasi zeben abentura hau? Egiz esan, betidanik eukidot viaje luze bat itekola gogua edo luzin hori, eta 4-5 urtetik ona buruan bueltak eukidioten ideia edo proiektu izan da, ez? Eta ja, oindala 2 urte, hasi nintzen japur bat serixu hau hartzen apur bat ideia, nire burua be apur eta autokonbetzitzen ez, martxan azteko, ez, arrankaiteko, eta, hementxe nago, ez? Eta zeratik Hego Amerika, oindala urte batzuk agoretin ez ikusten dela reportaje bat agentenei buruz eta Ruta 40 buruz, eta asko gustatxaten bertan ikusten den paisaje horreik eta abentura puntu hori, eta, esan eben, ez, pentsaun eben, agunden baten horra guro fatia, ez? Eta ja, planteamendu hori neben ja, viaje luze bat iteko planteamendu hori eukin ebenian, inguruko herrialde horrein informazio apur bat iketen hasi nintzen, eta ikusi neben inguruan be kriston paisak ikusela eta oso herrialde oso politiak eta oso naturala ziala, ez? Eta, horregatik etorri nintzen nola apur bat ona. Ixa, 30 urte dakon furgoneta baten, zabitz? Oker ez bana hor barruan zauz? Viajea planteatzen denean, apur bat pentsaiten hobeketan hiltzen zela hain, buruti pasatxaten baita motxilero moguan o bizikleta nolako baina atzenean, furua beste komodia batek emuten dutzu, eta logistikaletik askoz hobeto da, ez? Eta, hasi nintzen begira hemen informazio apurraz hemengo merkaoa berze ikusteko, eta topaunen, internetan hasi nintzen informazio topaiten, eta topaunen, Facebook batez viajeruan grupo batzuk eusela, eta nik iten dabilen viaje mota hau iten dabin beste viajero asko eusela, eta, viaje hori akabota gero, furgorrik saldu iten dabila, ez? Eta, ikusten den merkau, bigarren zuko merkau hori esela, eta, orduan, olako baten, furgo autopaunen, handitze baten ikusi nehen, eta ikusi denean, izan zen, esan den, pentsaunen, hau da bioten furgoa, olako viaje bat iteko aproposan furgoa da, ez? Eta ja, kontatua jarri nintzen Javiakin, Alemania arrasan kasu honetan, eta ja, doztu ingeben tratua, zela intramiketa horien, eta eta hoxe, enetxen nabil, furgonetan bueltaka. Eta, zelakoa da, hola labur asaltzeko? Dakon berezitasun handixena da, 4x4 badala, perparauta, aleman enpresa batek perparautako furgoa da, eta horrek hemengo pistetan da bilteko proposa egiten dago, ez? Terrenoetan ondo defenditzen da, eta gero hortaz aparte, kanperizauta dau barrutik, eta orduan, eguneroko bizitzea egiteko, bioten elementu, ekipamentu guzti dana, horre bagako, ez? Sukaldetxua, neberia, komun kimiko bat, dutxe bagako kanpoko parten, da, ekipamentu dana ez, dako, así que, hemen ibilteko perfektua. Eta goengoz, sustorik emundotzu? Zahartxua da eta peligro horiako, baina, ez. Egiz esan oso furgo fiablia da, haundizena izan zen, mengo errepidiak eta nahiko eskaxa dira, eta, pistetan behibilen, nahiko sufrilen dau, eta alde hortatik etorri izan da apur bat sustoik haundizena. Izan be, euri zezten egun baten, eta ikusi, ondo etzan ikusten egun baten, etzan ikusten batxe gigante bat hartunen, eta, zoritxarreza emortibare bat apurtenen, eta baiesta bat, eta gero, konberizia eukinen apur bat erreparaiteko, baina, atzenia lortune erreparaite, eta, bidea jarreketako aukeri izan duen. Ondo, esan dugu, Txilen zauzela hori, baina, karo, urtarrilean bidaia hau abiatu zebenean, Uruguaitik abiatu zeben, ezta? Uruguaitik ezin izan viajea, batez han topaunek
Antopaunerako furgonetia, Montevideo onduan euen herritxo baten euen furgua, eta bueno, araño fan nintzen lehenengo furgua jasotera, eta bueno, haninen lehenengo egun batzuk, furgua esauketan, apur badana preparaiten, eta bueno, atzenengo tramite horrek egiten, biajia hasi alezateko. Eta gero Ruta 40 delakoa hasi zeben, ez da? Bueno, berrogei ibilbidea, izangak euskeraz? Bai, gero inena Uruguaitik Argentina pasau nintzen, ekialetik mendebalera kruzaunen, gurutzatu nuen herrialdeana, eta bai, Ruta 40 arte, aiau arte. Eta Ruta 40 da, Argentinako ruta famatuena dala esango neke, eta iparraletik hegoalderaino gurutzaketan dagoen ibilbidea da, ez? Eta doia, Andes mendilerruan ondoti doian ibilbidea da. Eta, fama horri mutentxa, lehen danazan piztia o lurrezko pizta zian. Reto moduan konsidera izan, hori gogortasunatik eta esigentziatik, eta, viajero asko pandezian arra, rutatxo hori ja. Eta, nida horretik fitxauten dekan lehen ezin duten moban, eta, hasi nintzen San Juan probintziatik hasi nintzen fan iparraldera, gero parte hori gero ingot iparralderuz doian nien, eta San Juan probintzian hasi nintzen rutia, eta ja golderaino bajau nintzen bertatik. Eta hegoaldian, Patagonia inguru hori, zenpenta osatzun? Ederra egiz esan, Patagonia eremua berez oso ondixea da, eta, baina danetik dakotzu bertan, ez? Mendixak, atzenean, Ruta 40 inguruan dakotzune paisaje danak, oso erradia, eta kontraste handiko paisaje dira, esan behatzen distantzia oso ondixea dira, eta, danet bausek ez, glasiarrak, mendixak, erreka, lakuak, salarrak, danetik dakotzu, eta, egiz esan, paraje natural sekulakua da, ez? Esan dugu furgonetan zabitzela, baina geldialdi xuakin eta mendixan be basabitz. Hortako aprobetxatzen be basabitz. Bai. Furguan kilometro asko intut, baina ibiltzen be kilometro esente sartu ditu mendiki. Izan be, ona torteko motibotako bat hori izan ez, mendixa eta natura ez, eta egiz esan boina honi arte trekin pilatxo bat itiko aukeri izan dut, hola, maiuskula apuntetan dekan trekin famatutako gehienak ahal izan ditut, adibidez, Torres del Painen, baixa 1 kilometro inen 3 egunetan ibiltzen, Otxaltenen bertan be Firroi edo Cerro Torreko trekinak, edo, danalako guzuin beste 3-4 trekin inneben, eta, asko nabil disfrutatzen mendixaz zona honetan egiten da. 6 hilabete zoiaz, bideian, nora arte lusaketako asmoa? Ose asmoa aurrera behira? Printzipioz ez dakot fetxa bat tola esatua, viajiak abaiteko fetxa bat, eta noia apurua partido futbolin esaten da moan, baina, bai izan da, urrir arte bintzat hemendik ibiliko naizela, eta oindakoten ideia da, Usuaiera daño aiau nintzen, ez? Egoalderaino, puntu australeneraino, eta oin iparraldezu nahi igoten, da guztako txaten, aztenean Andes mendikatia Ego Amerikan gurutzaketan dago ez, iparraldetik Ekuador ingurutik Argentina daño. Eta idei izango zen, jake, Usuaian egon eitzen, puntu australenian, poliki iparraldera egotia, eta Andes mendikate hori dana, gurutzatu alizati, ez dakit denbori emungo doztan, baina, ideia hori da, eta alba da, bintzet, da ondo balima hoian da, guztako txaten viajea urte akabera arte edo luzaketia. Oingoz orduan, esan geke, Sergio, bidaian erdixa indosula gutxora bera, oingoz, aurreikuspenak beteten dabiz, o zelako esperientzia dabil izaten? Bai, más o menos puntu hortan nago ez, viaje erdixan, da bai, egiz esan oso guztora nabil, esperientzia barri hau disfrutaiten, eta biziten, eta generalien oso ondo, esperientzia oso ona, egunak oso intensoa dira, denporia oso aguro fatentzat, eta, karri neben plantxo hori beteten dabil, ikustiak uranen gauza horri dana, poliki betiaz noia, beteten noia, eta asko disfrutatzen dabil gizen naturaz, faunaz, gauza horretan asko disfrutatzen dabil, eukiten dabil esperientziak, ez dakit, asko beteten doztan gauza dira. Eta Sergio, urte bukaera arte lusatuko zu abentura hau, gero, etxera, Euskal Herrira? Bai, lotei ez batxatu gaiten, bueltaben biako naiz. Ideia da, abenturatxoa baka guztian, Euskal Herrira bueltako naiz, Oñatira buelta biako naiz,
Eta, bueno, betiko bizitza bueltau, betiko rutinakin hasi, eta bueno, lanera bueltau, eta... Oso, ondo. Bitartean, aprobetxau, ze ondiok hilabete askoak otzu aurretik, eta segi disfrutaiten. Mila esker. Eskerrik asko! Erarte! Agur!